Ondo badago ikasi duena nere garaian, soilik aurkitzen dira Afrikan ta Asian. Triarai, lararai, lararai, Afrikan ta Asian. Sarrike naizegoten beraiei begira, urrun daudelako da, tira, tira, tira. Tamainoa kontu hortan, neurriek arira, bizpinaspre baina pixkat haundiagoak dira. Riarai, rarai, rarai, haundiagoak dira. Beraz pistak hartzeko nolako trantzean, zu badakizu ez du balio antzean. Galdera bat badaukat, zuzenean, Lukasek bat baldu, olako bat etxean. Apa ez dut uste duenik, kontua hortik doa, sagua esan duzu da haundiagoa. Batzutan igerian badauka gogoa, izotza maitatzen du eta guk beroa. Ez! Bai! Bueno, banoa aurrera, hautsi nahi nuke barrera, zuen artean banoa, hause bai tipo majoa, berak esan du etxea, besteak nahi zuen aizea, akerra ere esan dute, hemen bertsoaren truke, 6. mailakoak, zen Manhattan majoak, dena oso isilak, mutildan eskatilak, hain ondo portatuta, ez daukata aztuta, batzuk besteak baino gehiago, esan beharra dago, irakasleak buru honekin, horrela egiten du, zer egingo diogu ba, ez dute txarra itxura zuk ze uste duzu Iñaki. Iñakik asko daki eta fijatu ezkero, kausa honik ez da espero, zuek zara oso txintxoa, tazu pixkat bitxoa, etzazu esan gezurra, kontua ez da laburra, ta zure flekilloa, Justin Bieber estiloa, baina lasaitu apur bat egentzat ditut edurrak, behitu atzeko hori, inoiz ez dago ongi, trampa egiten saiatu eta dena astoratu, berak ere horrela egiten du bezala, egun guztia hilea eta hain modu grabean klasean beti hola, ez erretzaioa sola eta aurrera joan da, andereñoa egia esan da, hola dago begira, oso gaiztoak dira, badoaz institutora garaia da heldu da, jangoikoari esker, joango dira laizter, eta aurrera segituta, hauek ere zikaztuta, ikusten aldituzu, zer iruditzen zaizkizu. Ikusten ditut ederki, gaurko honetan nortaki, zapatilla hoiekin noski, ezin da ikusi gaizki, dira fosforitoak, kusteko modukoak, barkabano aurrera, hausen ere tankera, zunola izena duzu. Aritz esaten du aizu, hauek ere atera dira, lehen egon gira begira, utziko dira zuen hemen, iseriko naiz, hemen daukat ipurdi handia, agian handiegia, zedertxo bikainaleen, jalan daukagu bai hemen, nun ikasi duzu bertsoa, zen ikastolakoa, gurekin ikasita,
maixuki kantatuta, berriro kantatzen dio, berriz ez du horrek balio, behin kantatu ezkero ongi, nahikoa ez alda hori, ez altzaizu iruditzen, alari naiz pentsatzen, bestea ere golfoa, da pixka bat majoa, ez da asko lotxatzen, bueno, bina esprenun dago, esan beharra dut klaro, hemen aldago gaurkoak, urrutira ez da joa, nun sartu da gizona, hori da hori pertsona, nun zaudezu Iñaki, non sartu den nordaki, abai hemen txezaudeta, bota bertso berriketa. Ni hemen lurrekoekin, ibiltzea atsegin, zeinien jatorta txintxoak dire gure mutikoak, ez alda hori egia. Bai. Haiz gauza zilegia, oso ondo egon zareten, eta hor nahi beste pakete lekuak enten zuei. Esango diegu, okei, egoteko gaur guztiak, obedenak ezegian eta ez lurrean, zuek errege antzean, horrenago goazen, apurtxo bat kantatzen, urrata bere ikasleak. Nolako nobedadeak, pitxo batzuk dira bai, entzara egoten lasai, ikusten dut kezkatuta, hori ezin duzue uka, notak jartzeko ere, ez da hausartzen joe, beitu nola ipintzen duen, gaur honetan zer dirudien denak zutik gainera, ez ertzeko lauzpera. Kasuek ere bai, noski, orain hasi zarete geizki lehen oinondo eta lurrera denok buelta, ipurdia jarrita duzue oso polita, baina lurraren kontrara, berez behar den erara, beitu irakasle bat lurrean, berez behar den antzean, eta zuek zelan zabiltzate. Oso ondo! Laizter oporrak dauzkate, hori izango da, igual, ze uste duzu, txabal. Ba oporrak dituztela, eta hori da hori nibela. Baina etxeko lanekin, segi beharko dute, en fin, fitxak egin eta egin, udaran ere berdin, piztinara joan da, matematiken txanda, ez broma zen lagunak. Baldin bat zarete txukunak, bere garaian eginak, ez urrunera eginak, bueno, bukatzen hasi, txaloz behar da nahasi, hasi txaloka astiro nahiago, baitu berriro joango gara, azkarragonik alaxe dut nahiago, arnasa esrututa, enago beldurtuta, benga guazen rutilak, eta berri neskatilak, enago zuen beldurrak zuen esku beldurra gaina, hartu arnasa, ta behar dut txanda pasa, baina pasa aurretik orain banaiz jarraitzeko lai, ta txaloka segi, bai berari gaineri, eta gai jartzailea, ez alda dotorea, laugarren mailakoa, jarritako gaikoak, berriz pasa behar mikroa, kazuk bukatu mutikoa. Hori alperrikoa, bada horretan noa, gustatu altzaizue bada gaur modatu den erara, zer modu zaudete gaur, denen aurrean hainbat aur, eta gazteak jakina hortan dudu etekina, gunea da plazerra, zaundia gainera, zer diozue orduan lurrean edo munduan, non ikusten duzue, zuen burua aizue, bukatzeko da garaia eta hori da nere naia, hause da bukaera, za guztiok plazera, hau bai plazer haundia, mila esker barrutia.